Eta hemen izaitia zuen artean, beraz, nointzineko urteetan eta osteunetan dingira behin baino gehiagotan, eta atsegina dugu. Eta ba, biziki kontent eta gai hauetaz ba, mintzatu alizatea, eta ba, pixkat ideia horiek partekatu alizatea, eta ez da beda sortzea ideia horien ingurian, beraz, ara, konten gira hemen eta zien artean izaitea. Orduan, bon, ardura utzi dit odeiek eta elgarrekin den artean iten duguna eta gehiago orkesteko. Eta orduan, bon, berezikin ikin gaut orkespena, megero gure ideia da beraz orkespen bat egitea egiten dugunaz. Orkespen beraz teoriko praktiko bat, pixkat ara, gure oinarri filosofikoak aipatuz eta gero praktikan egiten duguna, ba, pixkat zehatzki edo presentatuz. Eta gero... Bon, ez tabaida frango eta irikitzen ditu, gai horrek, eta beraz bigarren parte batean, behin ebali mozue, ez tabaidatuko dugu eta denen artean gai hauen ingurian. Ordian, lehenik behar ba azpimarratu egiten duguna, baratzegintza, laborantza, abiatzen dela eta plazer batetatik, ba, lurra lantzea eta lurrak eman dezakena eta hasi batetatik sortzen den biziaren observaketa eta guzi horrek zinez bere biapundua ezta baitezpada eta likatzeko kezka bat edo hasiera batean da interes bat ere pasio bat ere eta da zinez nolaz baiteko naturarekilako harreman horrentzako interes bat. Zera diapunduan eta behar ba hori da gure gaztaroan urgunetik datorrena. Zera nera bezarotik edo... Beraz, bon, bada zinez oinahian eta jarduera edo aktibitate horrikiko bada zinez eta holako interes sakon bat. Kirol bezala. Bai, hori da. Hobi. Bai. Hori da, zera kirola aipatzen dugularik eta edo jarduera fisikoa aipatzen dugularik eta gazteekin beti da kirola bakarrik. Ez, zera lurra lantzean jarduera fisikoa initziten da eta oso osasuntsua eta oso interesgarria. Eta... Psikologoa edo medikoa izaiten lan dena ere. Hai. Bai, kirola eta dena batera. Mundu berekoak dira. Hala. Orduan, hori da eta biapundu eta liliura garria erran dezakegu. Horren bestea da, lotura gaur egungo eta hor sartuko gira aldiz ikuspegi oso ezkor eta kasik makabro batekin. Zeren gure irakurketa da, ba, garela krisi egoera sakon batean, gure jendartean, gure gizartean. Eta krisi hori ekologikoa dela, biziki sakona, eta behar ba are sakonago soziala. Krisi sozial sakon batean garela. Eta zinez, bon... Gu hortaz kezkatua gira, eta pentsatzen dugu gaur egungo gizartearen joerak, eta gizarte hori antolatua da nagusiki merkatuaren logikan, kapitalismoaren logikan, eta pentsatzen dugu bere eragin soziala lehenik zinez ba, oso kaltegarria dela. Ejan ebita, ba, gure izaeraren muineraino, sartua dela, eta ejan dezakegu ba, gizateria edo humanitatea, zinez, sozialki kaltetua dela gaur egungo eta sistema honetan, eta gure deshumanizazio prozesu batean girela. Zinez, kapitalismoak ba, suntsitzen dituela giza komunitateak, zera norbanako tasun batean edo giza banako tasun batean zinez ezartzen gaitu, lotura komunitarioa desegiten ditu, hizkuntzen uniformizazioa errien eta uniformizazioa eragiten du, gure zera eritasunak aipatu ditu, hainbat eritasun, psikiko, osasun mailakoak eragiten ditu, eta zinez balenik katastrofe sozial eta ekologiko horretaz eta jabetu behar gira. Zinez gure ustez, edo sistema zaldatzen dugu, edo gureak egin du belaunaldi gutxi barne. Errealitatea ustez hori da, parean ikusi behar dugu, munduko egoeratik abiatuza, gure eta etxe inguruko eta egoeraraino,
Eta, ba, noiz bait, edo noraz bait, ba, egoera horren eta ardura parte bat guk badugula, ba, pentsatzen dugu. Eta gure bizi moldeak baduela. Hortaz, gogoetatu dugu, eta hortaz, jabetu gira, ba, azken finean, gure bizi moldeak, ba, duela, azken finean, etengabe berproduzitzen bizi garen sistema. Eta beraz, ba, gure bizi moldea aldatu behar dugula. Beraz, gogoeta teoriko hori praktikara eraman behar dugula, eta hori da pixkat gure, gure ideia. Uste dut, Ego Amerikako ba, lehendakari hobi batek, eta esaldi bat atera zuen, ejanez, eta ez duen ez alderantziz erraiten, baina ustut dela, ez balin bagira pentsatzen dugun bezala bizitzen, gero eta gehiago biziko gira pentsatzen dugun bezala. Eta orduan, baditugu usu ideia... Pentsatuko dugu bizi giren bezala. Hori da, Zera, azken finean, ba usu ideia oso politak baditugu, baina praktikarat ez ditugu oso bera eramaiten. Eta aldiz, ba egunerokotasunean, ba sistemari oso lotuak gira. Eta bukaeran, ba gure idei eder horiek ez bali baditugu praktikarat eramaiten, ba gure lotura hori, dugun lotura hori sistemarekin, ba azken finean gure pentsamoldean ere eragiten du, eta azken finean, ba, sistemaren araberako pentsamolde bat badugu, bat egiten duena sistemarekin gero eta gehiago. Irensten gaitu. Eta orduan, ba, ideia da ez, hau behar dugu, ideiak behar ditugu pratikara teraman. Orduan, oso konkretuki, guk pentsatzen dugu, gaurko egoera larri horren eta nolazbait arduradun nagusia da dugun sistema ekonomikoa. Kapitalismoa deitzen dena, eta ja, modan pixkat espalin bada gehiago kapitalismoaren kritika, edo, bakuk uste du, funtsezkoa dela egitea kritika sakon hori, gaur egungo sistema ekonomiko horrek guretzat, zera, gizakionzat gure etorkizuna deusestatzen. Deusestatzen. Horain behar dugu, zinez eta serioski barneratu zer den sistema ekonomiko hori, eta guk pentsatzen dugu, ba, molde, ba, nahi eta nahi ez erradikalean, eta erradikaltasuna da, erroetara joitea, jatorri zitza da, larraiz, da, erroetara joitea, behar dugu, erroetara jo, eta behar dugu, asmatu, kapitalista ez den sistema ekonomiko bat. Gure ustez, ez dugu beste aterabiderik. Ez dugu beste aterabiderik. Horren hori da, gauza, erraldoi bat, zer hori da, ba, segurazki ez dakit, guk ez dugu sekulan ikusiko, edo baina, benan perspektiba horretan kokatu behar gira. Beste nez, eta mugu baten kontragoaz. Eta hori egan nahi du, ebe, kapitalismoaren kategorietatik atera behar girela. Kategorietatik. Egan nahi baita behar girela atera eta merkatuaren logikatik. Atera behar girela diruaren sistematik. Atera behar girela soldatapeko lanetik. Atera behar girela truke baliotik. Egan nahi baita, merkantzia bat nola sortzen den, zera beri emaiten zaion, truke balio bat emaiten zaio merkantziari, horregatik merkantzia bat da, eta logika horretatik atera behar girela. Zinez kapitalismoaren oinarrietatik atera behar girela. Beraz, lehen gauza, gure ustez da, ongi ikertzea, zer den kapitalismoa, zer den sistema ekonomiko hori, eta pentsatzen balin badugu ez dugula atera biderik sistema ekonomiko horrekin, ebe behar gira zinez, eta atera sistema horretatik, beraz behar diogu alternatiba bat eraiki. Ez dugu egunetik biara munerat egingo, zera eta segurazki bizi osoa logika kapitalistan eta zango bat ukanen dugu, baina beste zango bat behar dugu beste eta dinamika logika batean ezari. Orduan, ba, gu pixkat eta gure etxaldean eta zera experimentatzen duguna lur zati tipi batetan, eta gaurko ba, eman duguna eta itzaldi honen eta izenburua edo, ba, etxekoentzako janari guzia ekoizten duen eta laborantza, ba, perspektibo horretatik du, hildo horretatik du. Etxekoentzako janari guzia ekoiztea lortzen balin badugu, ekologikoki da ekarpen ikaragarria. Xumea, gure inean, baina ikaragarria. Zeren, eta etxerako eta
elikagaiak eginez, sortzen dugun kutsadura minimoa da, eta aldiz, merkantziak sortzen ditugularik eta merkaturatzen ditugularik produktu batzu, hor sartzen da eta problema ekologikoaren hasiera. Hor sortzen da kutsaduraren hasiera. Guk adibidez, ba, lagun batzu edo inguruko ezagun batzuek, zera zoriontasunez egiten digutelarik, zera Inglaterran eta merkatu bat atseman dutela Euskal Herriko pateak saltzeko edo, ba, guk tristeziaz hartzen dugu berri hori. Ez postasunez, baina tristeziaz. Zeren, gure ustez, hori ez da bidea. Eta, zera, sartzea eta mundu osorat gure produktu, bertako produktuak saltzeko eta dinamika batean edo, ba, gure ustez hori ez da bidea. Hor, azken finean, zera, egunero eta nahi ez dugun eta kritikatzen dugun ingurumenaren kutsadura eta bar, ba, azkarkiera egiten dugu. Azkarkiera egiten dugu, zeren pate boata bat eramaitea Londreserat, badu kostu ekologikoa handi bat. Beraz, hortaz jabetu behar gira, eta gure ustez, beste hildo batetatik behar ditugu atseman aterabideak gure, gure problemei edo, edo gure, gure beharri. Euskal Herri, zera Euskal Autonomi Erkidegoan, kontsumitzen den janariaren 103 bertan, bertaneko izto da. Independentzia, independentzia. 103. Bai? Eta, zera, 10 kaloria petrolio behar dira, 2 kaloria elikagai ekoizteko gaur egun gure merkatuaren logikaren barnean. 10 kaloria petrolio, 2 kaloria janari ekoizteko. Independentzia, independentzia. Eta betu behar dira pixkat zeinetaraino lotuak giren, zeinetaraino lotuak giren. Bai? Eta azken finean, kontziente izan ere bai, ba, egiten ditugularik urratx obekuntzarantz, edo joiten diren urratxak, adibidez, ekoizpen biologikoa egiterakoan edo, benan berdin, gure produktu biologikoak egiteko eta janari biologikoa etogarazten balin badugu, kabalak ekoizteko nik ezakit zenbat hemendik eta ehundaka, bostan milaka kilometroetatik, eta guk sortzen ditugun produktu biologikoak saltzen mani baditugu hemendik ehundaka kilometrotara eta bar, ze biologia harien edo ze produktu biologikoa harien sortzen. Reut, biologikoa dena alde batetik biologikoa dena oso kutsatzailea da bestetik. Ala egiten bada. Ala egiten bada. Ala egiten bada. Gero, bon, beste zerbait da, ara, tokian tokiko eta produktuak. Eta zizten alda biologikoaren logika hota. Ara, hori da. Hori da, Eta harituko alegin. Hori da. Merkatua jabatzen. Ara, Orduan, ba, gure ustez, ara, behar dugu alde batetik eta ezberdindu. Ba, gure egunereko urbileko diru behar horri eta erantzuteko eta zer egiten dugun. Hor lotuak gira, dirua behar dugu, horren denek ari gira sekatzen gure diru iturria, eta denek merkatuaren baitan eta gure diru iturri hori eta sekatzen dugu. Baina beste alde da, gogoetatzea, bon, alde batetik nola diru beharra tipitzen aldugun, eta, ba, azken finean, nola eta merkatuaren logikatik kanpo, gero eta gauza gehiago ekoizten alditugun, eta logika hori elikatu gabe, eta esperimentatuz beste logika batzu. Bai? Eta orduan, bon, be, hori esperimentatzea, gure ustez, biziki interesgarria da, eta, bon, guk etxaldean, gure hein xumean, zango bat merkatuan izanki eta gure diru iturria eta eskuratzeko, beste zango bat, entziatzen gira, ukaiten, ba, merkatuaren logikatik kanpo. Eta orduan, ba, elburu, finkatu dugun elburua da, ba, gure etxeko eta janari guziak guaurek ekoizten. Bai? Gaur egun, zera kalitatiboki lortua dugu, kantitatiboki pixkat falta zaigu, baina egia gan, halako eremu handi egirik behar izan gabe, eta halako lan kantitate erraldoi egirik ere behar izan gabe, lor daiteken helburu bat da. Eta, zer da kalitatiboki
Izaitea, ez bada kantitatiboki. Ebe, kalitatiboki da adibidez, zure proteina, lipido, vitamina, eta behar guziak, eta behar dituzun landare mota guziak eta baituzu. Ara, baina gaur egun adibidez, eta errandezaun, bon, aipatko dugu gero, me, amidoia iturrian, edo energi, nola errandezake, glucidoetan, edo guko ino ez dugu gure, ez dugu ekoizten jaten dugu guziak. Baina bai proteina mailan, vitamina mailan, eta bar eta bar. Gero pixka pixkatuko dugu. Orduan, bon, guk gure landatzen ditugun eta edo jaten duguna adibidez, bon, gaur egun ozgailurik erabilik gabe eta egiten dugu. Ez dugu frigorik eta ez dugu hormagailurik eta erabili behar, egiten duguna eta sistemarekin. Ez dugu behar, konzelatora eta bar. Egan nahi baita, behar egira berreskuratzen, garaian garaikoa, liburu eta rekondoren liburuaren izen burua. Sasoinean, sasoinekoa. Egan ebita, berreskuratzen ari gira, urte osoan zehar eta ereiten landatzen eta biltzen aldiren landareak. Usu, ahantzi ditugunak, zeren, tomateak badira urte osoan zehar, ero badira merkatuetan eta... Baina landare eta barazki pila bat azken finan badira hor antziak zirenak eta urte osoan eta ukanditzazkegunak, horren gero argazki batetan ikusiko dugu, baratzea eta egin batean betea izan daitekela urte osoan, oparoagoa da eta udazkenean edo udan, baina urte osoan eta beti izan daiteke zerbait baratzean, eta are gehiago, zera nola ezan, ukandaiteke nutrimendu mota guzietatik urte osoan zehar. Egan ebeita, bai proteinak, luzidoak, vitaminak eta urte osoak ditzazkegu eta baratzean. Horban da hori pixkat berreskuratzea. Eta, bon, energi kontsumoa hori da eta kezka handi bat edo sistemarekin ere ainitz lotzen gaituen zerbait. Ba hor gu pixkat joera da, energi mailan ere, ba pixkat elikadura mailan autosuficienteak izaitea helburu dugun bezala. Energia mailan ere bai. Egan nahi baita, ez ditugu erabiltzen tresna motorizatuak eta lugaren lantzeko edo zera ekoizpen horien egiteko. Energia aldetik berotzeko eta nagusiki egurra erabiltzen dugu, sukaldatzeko ere bai. Eta, bon, ari gira, hortan hain zinatzen, albezain bat, etxaldeko energi iturriak baliatzea. Eta, bon, ideia da, erabiltzen dugun bezain bat egur ordezkatzea landatzen ditugun arbolekin, erregularki, eta egurraren erretzeak sortzen duen karbonodioksidoa, berriz lotzeko landatzen ditugun, eta arbolen ostuen bidez. Bai? Beraz horren txatzea, horako, eta horreka bat atxemaitea, behar dugun energiaren gastatze eta ekoizpenaren artean. Eta zinez, gure esku ez diren energi iturriak albezain bat murriztea. Petrolioa eta argindarraren edo elektrizitatearen erabilpenak, zinez guretzat, nola erran, kezka eragiten duten eta kontsumoak dira. Petrolioa, bon, eskida nazioarteko, internazional mailako egoera ikustea, bai politikoki eragiten duena horrek, baina baita ere ekologikoki eragiten duena, ikusteko, bon, petrolioa, zinez dela eta ondorio oso kaltegarriak dituen energi iturri bat. Elektrizitatea ez aipa, zeren txegurazki zentral nuklear baten ondoan edo ondakin nuklearak biltzen dituen ondakindegin baten ondoan bizi bagina eta argindar askoz gutxiago eta kontsumituko ginuke. Gaur egun ez gira ohartzen eta energi horren eta atzean eta erradioaktibitateak zentral nuklearak eta edo hartzen gira, binen ezakit, ez dugu ausardiarik zinez horren hain zinean eta gauza eta zinez beste bide batzu eta urratzeko. Eta, bon, bai, radioaktibitatea da zinez problema bat, eta argindar kontsumoa da zinez problema bat. Eta ez du baita espada dena konpontzen energi berriztagarriak, garbiak deitzen diren energiak edo. Bon, biztan dena eta integerriagoa da, ukaitea plaka fotovoltaiko batzu zentral nuklear bat baino. Baina ez du den dena konpontzen, plaka fotovoltaikoak ere kutsatzen du, eta egiteko erabiltzen dira ekai batzu etortzen direnak munduko beste puntatik etortzen direnak. Handeatzen direlarik ez dakizkigu gaur konpontzen, hor beren bizia nun bukatzen duten, zer kutsatzen duten gero, eta bar. Oiek denak dira energi iturri batzu urbileko gizatalde batek menperatzen ez dituenak, eta beraz, bon,
hobe, beste iturri eta askoz kutsak garriago batzu baino, bai, bainan, behar bada, ez aterabidea ere, eta hor ikusten dugu interes ekonomiko erraldoiak badirela ere horren atzean, eta bon, karagirizko enpresa hundiek, bai, bultzatzen dute hainitz eta olako energi berriztagarriak, baina ez bakrik ekologiaren interesentzat. Horren da, hori ere, bat piskat kontutan hartzea. Beste ahlo bat, horret txaldean piskat eta jogatzen duguna da, aragi kontsumoari lotua dena. Orduan, biziki aragi zaleak dira, hainitz maite dugu aragia. Goizeko amarrak kaldera behorlegiko eta leio irekietatik eta xingarrearen eta gustu hori eta izierri maite dugu. Baitugu urbileko lagun batzuk eta xerriki eta urineko edo ateki eta zinezonak iten dituztenak eta plazera hondiz diaten ditugunak. Bai? Baina aragi kontsumoak kezkabat eragiten dugu. Eta ez ahlo bakar batetatik, ahlo ekologikotik argi eta garbi. Zinez, aragi kontsumoa da gaur egungo planetaren hondamendi ekologikoa eragiten duen faktore nagusienetariko bat. Zoaz teoria ipatzea eta gure Euskal Herri barnek alde hortan. Da, arazo larrienetariko bat. Zinez, hor, ikerketa oso serioak badira horren inguruan. Zera, jaten dugun aragi kantitatea delata, zera mundua suntsitzen ari gira abiadura ahondian. Ahondian, zinez. Zera, aragi ekoizpenak, zera energetikoki da eta galera handi bat erran genezake, ez da bat ere sistema eraginkorra eta bereziki aragi ekoizpen industriala, biztan dena. Baina oroak, eta behar dira 6-7 landare proteina eta proteina abere bat egiteko, bat edo bi, zera. Erran abeita 7 kilo harto iten duzue, jaten handituzue taloak eta bizpairu hastez, eta ez minan, kabalerri emanez, bauzu kilo bat aragi, eta horrekin ez duzuiten iru edo lau haste. Zera, bada galtzea ahondi bat, ur kontsumo ahondia bada, eta horren sartzen girelarik aragi ekoizpen industrialean, hor da katastrofe bat, zera Amazonia mozten dugu eta soja ekoizteko aragia eta askuntzaren zat, eta bar, zinez, bon, da gehiagikeri bat, gorputzak behar duena baino askoz gehiago eta aragi jaten da, zinez. Eta, bon, gu, eta sartu gira, gure txaldean perspektiba batetan, eta da, bon, be, kontsumitzen dugun aragia gu haurek eta ekoiztu behar dugula. Gu haurek eta gure abereak eta hazi, eta gu haurek aragi hori ekoiztu. Eta hori oso esperientzia interesgarria da, zen fiteo hartzen gira, zen energia eskatzen duen aragia ekoiztiak. Eta ba, landareak gu haurek landatzen ditugularik, edo guk landatutako landareekin abereak eta elikatu behar ditugularik, hor fite, nik lan guzi hori iten dut eta landak eta guzi hori hauek elikatzeko, zuzenki nik janen dut eta landare guzi hori nia hori janen dut, eta lan gutiago ukanen dut eta egiteko hororen buru. Baseri tradizional batean, zuek ez dakite, eta gure aintzinekoekin itzeginez edo, hainitz landatzen zen eta abereak elikatzeko, eta diango ginituen abereak elikatzeko. Ez nahi zari, merkatuaren logikan jada ez, zera etxeko gauzak egiten zirelarik edo, aragia gehiago zen, lehenik eta ondar guziak eta diaten zituzten eta hor zerri eta oilo eta ate batzu. Ara, gero, bon, iten ziren baolako arbi erraldoi batzu eta errez iten zirenak eta hori guzia eta zerri erretan bateko. Baina harto landa oso bat egiten zen eta kabalek emaiteko nik dakidanez taloak iten ziren gehiago, taloak iten ziren eta orduan, bon, hor pixkat hori hortaz eta behargira jabetu. Baina gu badugu bigarren arazo bat. Eta da, hasi girelarik gu haurek eta dian nahi ditugun eta kabalak eta azten, gero gu haurek hil behar ginituela pentsatu dugu. Eta hor beste problema bat sortu zaigu, zeren haze plazera beste norbait guretzat hilduen abere bat jatea. Baina zorek hil behar duzularik, eta behar baina erresa. Baitugu, amarrate hor jateko, uste dut, domintxina aldetik edo dindiren eta salbatu behar ziren ahate horiek. Iduri zare, jan behar dira, zera ez dira ahre eta emeak, beraz ez ditugu hor eta ugaltzen al, eta bar.
Bon, gizentzen ari dira hor. Momentuko ez dugu sobera gogorik eta teoriek hiltzeko, eta hor dira. Horrekin zer nahi dugu, zera, abere bat hiltzea, da ekintza dramatiko bat. Ekintza dramatiko bat da. Badu etikoki ba zerbait hor pasatzen dena. Eta ez da, harinkeriz egiten den zerbait. Edo iten balin badu, da gure sentsibilitatea, nun baiten eta hor eiartzen joan dela edo... Ez da eta azaleko zerbait, abere bat hiltzea. Eta gu haurek hiltzen dugularik jaten duguna abere hori, edo gero tagiago kiiten bali madu, segurazki gure haragi kontsumoa ere eta txipituko da. Zeren, egiteko, zentzu berri bat nola errango ginuke. Zera, gaur eguna eta zentzu gabe keriz usu abereak sakrifikatzen ditugu. Ez dugu haiekiko harreman eta alako harreman berezi edo sakonik eta sakrifikatzen ditugu. Eta sakrifizio hori etikoki onargarria izateko gure ustez behar dugu berriz gogoetatu abereek ilan dugun harreman hori. Behar dugu hor bada zerbait eta gaur egun sobera instrumentalizatzen ditugu, sobera bai, guretzat hola erabiltzen ditugu, kontsideazio eskasarentzat, edo eskasarekin beraientzat. Gure lagun batek erraten dugu, nik bi begi dituen gizaki bat ezin dut, ja. Eta formula aski polita atxemaiten dugu. Bi begi ditu abere batek. Eta ezin da hola harinki sakrifikatu jateko, eta punto. Horren, hori da, guretzat, begu haurek, pixkat autosufizientziaren hildoretatik edo haintzinatuz, topatzen ditugun kontradikzio edo egoera berriak, eta guretzat zinez integrariak direnak. Eta gogoeta erazten dutenak, eta gure praktikak, ba pixkat aldatzen dituztenak, eta rangenezake ekologikoki zinez bide obe bat eruntz haintzin erazten gaituztenak, eta etikoki ere bai, ebe irakaspen ederrak emaiten dizkibute, eta zentzu gehiago emaitera bortxatzen gure ekintza horietan. Piskat gehiago sartzeko eta gure praktiketan edo. Guretzat asiatik ezka importante bat izan da, eta buru jabetasuna bereskuratzea hasien mailan. Orduan, gaur egun eta ereiten eta ditugun landare gehienen hasiak, gaurek ikasi dugu eta egiten. Prozesu biziki ederra da, biziki integraria da. Eta hor diokoan bada zinez gauza funtsezko bat, zerena gaur egun eta gure elikadura haragia izan edo ez, landaretzan oinarritzen da. Eta landaretza horren hasia nagusiki multinazional gutxi batzuen esku da. Eta hor dependentzia ikaragarri batean da gure elikadura multinazional batzuekiko. Eta horrean hasien buru jabetasun hori edo kontrol hori berreskuratzea, zinez erronka biziki importantea da gure ustez. Eta biziki integraria eta edera. Zinez hori azpimarratu nahi dugu. Orduan, hasi horiek gaur egun, bon, baitugu eta kasik ereiten ditugun landare guzientzat, gure hasitegia badugu. Eta importantea da, gero eta gehiago izan giten hasiak eta ekoizten ditugunak, zeren, gero eta importantea da, hasi horiek eta nahastea, eta elkar eskainiza, eta beraien gaitasunak eta emankortasuna atxik dezaten. Beraz, guk hor dei bat zabaltzen dugu, eta edo gomita bat luzatzen, hasiak ekoiztu, simple da, eta hasi biologiko bat eta eskudatu eta hasiera batean, eta porrua ereiten duzuelarik, ebe biltzen dituzuelarik porrua, utzi batzu, urte bat gehiago, eta bigarren urtean egiten du landare eder bat, eta hor behitu zuen milaka hasi. Eta ondoko urterako, bauzuet porrua hasi behar duzuen guzia. Pastenariak ez bere alabildu, utzi haunditzen, eta ematen dizue bigarren urtean landare eder bat, milaka hasi ukanen dituenak, eta barazki guzientzat. Barazki guzientzat, ikas dezagun gure hasiak berritz egiten, eta gero elgar eskaintzen, barietate batzu zainduz, eta hor bada lan kolektibo bat biziki edera egitekoa dena, eta guztuko ditugun barietate batzu zaintzeko, bakizuen hola eta kuiak denak elgar nahasten dira, barietateak fite galtzen dira, ondoan ezartzen balin baditugu, beraz hori importantea da, laguren artean antolatzea, barietate bat zaintzeko, baina nahasiak trukatzeko ere, beste nez eta demorarekin eta ahultzen dira,
Bon, berre, hauta ditzagun, barietate bat, zain dezagun, eta horren ingurukoa, zitruak eta egin dezagun, eta hola pixkat, zinez, xare bat ere ikitzea, gure ustez, biziki ederra da, bai aheman sozialen ikuspegitik, eta bai eta buru jabetasunaren ikuspegitik. Bioaniztasuna, guretzat eta biziki interesgarri eta ederra da. Eta horren, bagu gure ahalegina egiten dugu, etxaldean, bioaniztasun hori eta zaintzeko. Beraz, fruitu arboletan, berroi bat sagar mota ezberdin behitugu. Zera piku ondo, zera aran ondo, barietate ezberdinak, entzatzen gira, albezain bat barietate ezberdin ukaiten. Eta barazkietan, eta zinez, aniztasun hori zaintzea gauza biziki edera da. Horren, hor justu ekarri ditugu ikusiko zue gero hilarrak, hilar idorrak nagusiki. Eta, hor, behartua gira ere mugatzea, zeren hor ere gurutzatzeak badira, eta komplikatzen du. Medioztu ikus dezazuen, hor badira dozena bat barietate ezberdin, hainbatek zautzen dituzia, beran, bioaniztasunaren edertasuna. Aniztasun horren edertasuna, kolore guzietakoak, eta biziki interesgarria da ikuspegi horretatik ere bioaniztasuna. Eta da, sasoin kontra egiteko? Eta sasoin kontra egitoa. Ondoko puntua zen, garaian garaikoa, hortarat itzultzea. Egan egitea, da azken finean, eta bai fruitu arboletan, ebe goiztiarrak ukango ditugu sagarretan, eta biziki berantiarrak, bai? Berdin eta beste hainbat barazki eta fruituetan, eta urte osoan, beraz, ukaiten alditugu, eta barazki eta fruitu mota initza, diokatuz, garai ezberdinetarat egokitzen diren barietateekin. Eta azken finean, urtean negu horra dugu, midean urteko neguarekin, fruituak berak freskoak ukan ditugu, fizalizak baziren negu osoan ere. Zer ukan dugu fruitu freskoa urte osoan ukan dugu, gelditu gabe. Aurten ez da ala, eta horrean adibidez, gure ideea da fruitu, bizki fruitu zaleak bai gira. Fruitu berantiak batzu badira, zera kiwiak, kakiak, mispira, bazen eta donazaren mispiraren festa duela. Mispira, izi harri hona, fruitu ezala, eta hor ez da merkatuaren logikatu, ez da interesgarria. Baina gure eta interesetan zinez biziki, horren gu mispirak baitugu, mispirak jaten ditugu biziki berantarte, kiwiak, kakiak, feijoak, zitroin ondo bat edo beste eta lortzen dugu behorlegin eta egitea, muru baten kontra. Eta gero goiztiarrak marrubiekin, fite egiten dira, eta horba dira bizpa iruz palau hilabete, eta horretarako beha hartu ditugu barietate batzu, piku eta aran barietate batzu idortzen aldirenak. Beraz, idortzeko helburuarekin eta fruitu idorra jateko sasoin tarte horretan. Egan ebita fruituetan, barezkietan, utzi diogula kontserbak eta egiteari. Lehen eta handan atin ditugu kontserbak. Baina energi kontsumoa da, zera tresneria kontsumoa da, eta azken finean urte osoan baratzean ukaitan ditugu. Lana da, eta urte osoan baratzean ukaitan ditugu fruitu eta barazkiak. Orduan. Eta gero ideia da ere, badira barazki batzu, ahantzia izan direnak, edo oitu da ezugunak jateko, eta behiz deskubritzea gustu horiek. Gero gure gustuak ere aldatzea, astapenean pixkat garratzea egiten zauku, beti usatiak gira goxotasunera joaitea, egestasunera, eta azkenean beste gustu batzu garatzea, eta azkenean gero maitatzen dituzu gustu horiek. Eta hori, eta azken fina zenbat, azkenean barazki guzien ahbasoak iraunkorak ziren ere, eta barazki iraunkor horiek ere garatzea. Adibidez, lau azekin egiten alduzu, kasik negu osoa familie baten dako, bari badira ostoz biltzen direnak, ez eta supome horietaik. Badira barazki batzu, ahi-ahiak alde horretatik. Gero gustua lehen aldian, jastatzen zuraik, uf, azkaja da hori janen dugun egu guztian. Da azkenean orain kasik nahiago zu gustu azka hori beste abaino. Eta lan aldetik, lau azaukaitea edo beti ere iten, beti azalodiak ukaiteko eta askilodiak ukaiteko, askilujona ukan behar azai dejak ukaiteko. Fiteena da, oitu da. Lehen urratxa beti zaila da, baina gero lehen urratxa emanetan, zundako ez azken finean
Gero hori da ere polita, beti zerbait baduzularik, bombe, goxo da ere beti zerbait fresko kaitea. Eta gero badakizu, gero eukaren dituzula udako gauza sukratuagoak, edo... Eta hori, ez dakit momentu da, baina... Zomat barietate edo, maiznari gabe... Bai, motak barietateak. Ba, ez dakit, bon, adibidez, xagarretan edo, bon, hori, berroi bat edo, haranetan bos bat, zera... pikuetan 6-7 piku ezberdin, intxaurretan 3-4, urretan 5-6, zera gero hilarretan, bon, hilarretan mugatu behar da, beste sobera komplikatua da, baina gure ideia da ukaitea 3 igokari, 3 eta apal, baina momentu kotz behitugu dozena bat, barietate ezberdin edo, gero... Gero fruitu arboletan, ideia da ere entxatzea pixkat barietate desberdinak ere ikusteko ze egokitzen den ere gure lujer. Tokiari, eta gero batzu entxatu ditugu pixkat hori aurrunekoak edo idortzeko pikuak edo idortzeko aranak eta horiek ez gira segur ere martxatuko den Avignon aldetik eta ekarriak izan baitira ikusiko, baina hori eta erran duguna goiztiajak eta berantiajak eta gustu desberdinak ere. Gero, eta beraz, pixkata aipatu ditugu kontserbak eta hori guzia, erren horita, gure hildoa da, entxiatzea, albezain transformazio gutxi beharrezkoa duten elikagaiak landatzea. Pentsatzea transformazioa. Eta horrein hasieran esperimentatu ditugu behorlegin, eta frango eta ongi dinira, benen zereala edo zitu mota hainitza. Eta hor, negin dituen genera, bon, espaltatipia, zeren gaurko gari barietateak, eta ustez aski eta hibridazio bortxatuak ukanik, eta osagarriaren zat, gaurkoa hartu ere konbentzionala, eta zinez ez dira egokiak osagarriaren zat. Eta horren, ba beste, zera, hartatipia egin dugu, eta Euskal Herrian lehen iten zen, eta hartatipia frantzez le mille, eta hartuari bere izena eman diona, lehen agotik Euskal Herrian eta ginuena, eta horiek inditugu, untxad indira, ze inditugu gari beltza, edo zahazen, untxad inda ere bai, zera, ez dugu ongi erreusitu oloa, ez dugu horren azken esperientzia eta pixkat pena dugu, zeren kontenginen atxeman dugu ureztatu beharrezten irrisa barietate bat. Eta beraz, erein dugu bizik ilandare edera etorri da, baina Asia ez da gorpuztu, ez da zera utxa gelditu da. Horren bon, erdia bakrik erein ginuen, beste erdia entxiatuko berritza, baina erreusiatik datorren kokopeli elkarteak eta zabaldu duen barietate bat da, beraz urik ureztatzerik beharreztuen irrisa barietate bat, zeren zituen artean, zerealen artean, gure ustez irrisada zinez osagarriaren zat eta oberen urgunetik, eta egin nuen hori esperimentatu. Baina, zitu, hainbat zitu eta nahizta lortu ditugun, ba gero pixkat autosuficientzia elikadura mailan, autosuficientzia energia mailan, baina autosuficientzia teknika mailan ere bai. Egan egitea, tresna motorizatuak lehen aipatu ditugu, albizein gutxi erabiltzea, tresna albizein simpleak eta erabiltzea, urbileko gizatalde batek ekoizten aldituenak, bertako ekaiekin, eta etogarazi gabe ekaia munduko beste puntatik edo. Eta bide horretan, zereala adibidez, ebe transformatzeko aski kompleksua da. Zeran, bauzularik olako azitipi bat eta azalak kendu behar dituzularik, eta bar, ebe hor sartzen zira tresneria aski komplikatu baten beharretan, eta eiera sistema bat, edo azalak entzeko lako tresneria. Eskukoa balin bada, motorizatua ez balin bada ere bai. Frango kompleksua. Eta orduan, egin ginitu helarik zera topatu ginuen, eta zera Claude Irureta Goiena hor, eta Larre Soron, eta permakulturan ari den norbait. Eta errantzion, megu zerealak eta pixkat baztertzen ari, eta gehiago tuberkuloak garatzen ditu. Eta tuberkuloak, horren klasikoak, lursagarra, topinambur, bai? Klasikoak, eta badia beste batzu. Eta horren hori interesgarria da patata gozoa, la patata duz hori, zinez, guk iziak emaite duguna, ez da inerres egiteko, guk bintzat daramagu urte batzu esperimentatzen, eta ez da inerres behar bat teknika menperatu, baina batzuek ongi lortzen dute, eta zinez, biziki interesgarria elikadurako. Ari gira, beste hainbat barietate behar bat ezagutzen dituzue izenak ez ginituen ezagutzen horren krozn deitutako eta barazki bat, tarro deitutako beste bat,
Horren, horiek dira, badabistat, ahriko patat, deitzen dena. Iten du hilar, baina lurxar ere batera. Horren, ari gira olako osak esperimentatzen, zeren tuberkuloak aldiz, transformaziorako eta kontserbaziorako ez da problema ondirik. Eta hor ez da azaltipirik endu behar, eta beraz, simplifikatzen ditu, hainitz gauza. Eta, biziki integeria dena da, tuberkulo horiek ebe urte osoan baratzean daukan ditzazkegu. Zeren zinez badira negukoak eta udakoak. Beraz, gu gure joera da, azken finean, ozgailua eta janari biltegia ebe lurrean behiran izaitea urte osoan zer. Hor, badugu, gero kusko dugu, lauki bat oino gure oian baratze horretan lurxagar ez dugu oino bildu. Eta, orain txe, hasteuntan bukatu dugu, bildu ginoen aintzineko lurxar guzia. Eta behor, hori esperimentatzen zuen batek, lortzen balin bada, sagutxu edo soro sagu horiek horien gandik eta babestea, lurxagara egon daiteke lurpean aski guztaza. Eta, bon, errezten digu, bestenez, etxe barnean, behar dugu, eta lur ere mua hundi bat patata idortzeko, eta amatxi ez da kontent, gero, zeren etxean eta gero eta espazua initz, eta erabiltzen dugu patata idortzeko, eta bar, horrein, pratikoa goa da, lurpean balin bada, eta lurxagara kontserbatzeko, eta tokia. Bon. Prezeski, zagutxo edo horien... Bai, horrein, momentukot guk ez dugu sobera gatuen bat, trampa bat zu ere, trampak me hilzen ez dituenak, ahapatzen dituenak, eta eraman gero urrundu hortik edo. Momentukot ez dugu sobera, zagutxoarena, ikusiko demorarekin, berda, erresistentzia berda demoran egin. Bon, beraz, simplifikatu, transformazio albezain guti, horregatik zereala pixkat gutxitu eta tuberkuloa... Eta gero zereala bat barimada aski egesa eta aski heldu dena da. Artoa aski eges biltzen, aski eges heldu. Eta hori behiz garatu eta sukaldatzeko manera desberdinak ere deuskurritu ez bakrik taloan edo irinean, seatuz, bulgurra edo polenta eginez. Edo labera biak osorik egosiz, edo azkenan badira manera initz hartua jateko, eta horiek behiz ezagutu. Eta gero, hartu mota desberdinak ere gustu desberdinekin. Amadugu, beraz, hartu gorria, euskal hartua eta berreskodatu dugu, beste hainbatek bezala, eta hiru aizpen eta sistema egiten, hartua, gainean hilarra igorazi, eta tartean kuia azpian, eta ara, sistema horrekatu hori zinez integeria da. Kuia azpian kuia. Orduan, pixkat ezagutzen dituzuen errotazio sistemak eta egiten ditugu eta baratzeetan. Beraz, lau urteren gaineko errotazio sistema bat zu, tuberkulo, hartu eta horientzat. Zazpi urteko errotazio sistema bat barazki mota ezberdinentzat. Beraz, ara da hasieran antolaketa pixkat komplexu bat, hautatzeko eta errotazio sistema hori. Baina, ben finkatu eta lurra eta ez sobera akitzeko, eta kasu egitea urte batez eta energia edo nutrimendu hainitz eta sorgatzen duten landareak, behondoko urtean, ezartzea eta porru batzu edo zera beste barazki batzu gutxiago eta eskatzen dutenak lurari. Tartekatzea, beraz horiek, gero... Laukika, inauzio? Laukika, dena laukika. Zo badira laukiak. Eta horren, badira zazpi errotazio sistema batetan. Baina zazpi toki batean eta zazpi ere beste toki batean. Baina zazpi... Zazpi urteiteko. Zazpi urteiteko. Eta gero ere mua ondiagoak hor lursagar, hilar eta hartu hori lau urteko eta errotazio sistema batetan. Bipusketan duzien. Bai. Horotara momentukotz lehen erraiten genuen hektara terdi edo fruituar bolguziekin hori hartzen dute bai izan. Ez baratzea uste. Ez baratzea bakarrik ez, baina dena. Baratze zen... Laborantza, gure laborantza. Gure laborantza hektara terdiren gainean edo... Fruitu, zera lekadun, beraz guretzat proteina iturri nagusia lekadunak, hilarrak. Hilarrak, transformaziorako biziki simple, kontserbaziorako biziki simple. Zinez da, hilarra da bikaina, genera eta nitrogenoaren zikloan eta lekadunak biziki integeriak dira, aireko nitrogenoa lotzen dutelako. Beraz, zinez lekadunak da gauza azken aldean bisita inginio larik eta norbaitek eta oio egin zuen erganez, meho hartzen ziste eta Amerikaren konkista behar izan da eta zuek iten duzuena hemen egiteko. Eta bai, azken finean, eta Amerikatik etortzen dira hartoa, etortzen dira hilarrak eta bar. Zinez, bizkin tezgarria dira autosuficientziaren eta hildoan, eta
gauza guzi horiek, ez? Bon, gero, ongarri berdeak... Lekadunak, erantzaka? Zer lekadunak? Leguminazen. Lekadutenak. Lekadutenak. Soja egiten duzu? Ez. Ez dugu egiten. Izan daiteke, bai, bai, hori integraria... Ilarrak aparte, garbantzo digista... Horren, entxatu ditugu, ez dugu ongi lortu garbantzoa bihurtez, hor, arbat edo dut hori da, digista ere nekez, babat, horren, ongarri berdeak hor aipatuko nuen, eta baba, eta bereziki... Baba tipia, baba ondia. Baba tipia hor, hori zinez, bon, han ekarri ditugu ere ale batzu, hori hemen, aspaldian galdu da horren diateko itura, baina ego Euskal Herrian eta penintxuan babatipia, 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 ahondia hemen badau itura, baina babatipia, la feborol. Eta horren zinez, gure helikadurarako eta biziki hona da, horren liseritzeko eta bereskuratu behar dugu ere hor eta mikrobiom egokiago bat, baina eta gizaki ontzat diatorian, hain zuzen, hilarrak Ameriketatik eta etorri haintzin, baba runa, da baba urrun, urruneko baba. Edo indaba, da indi baba. Gurea zen baba. Ilar haintzin baba bat ginen hemen. Indi baba horregatik da, baba runa, da urruneko baba. Artu du, hemengo eta babaren izena, itxura antzeko tasunagatik. Hemen Euskal Herrian baba txikia jaten zen. Ilar bilibila. Eta horiek, horren, hori biziki integraria, bon, gure baratze sistema horretan ezagutzen dituzuen ongarri berdeak eta erabiltzen ditugu beraz lurra ongarritzeko, eta baba txikia, horren argazkian horren txe ikusiko dugu, zinez, da ongarri berde, da bikaina zen, ongarri berde bikaina da, nik irakurri duanez azken aldean da nitrogeno gehien lotzen duen eta ongarri berdea, eta ona da gure elikadurarako ere bai, beraz, maila guzietan, baba txikia, dibidez da, zinez integraria. Horren, usta biltzen duk eta gero du lopean zartzen, ongarri berde iteko. Horren, ongarri berde iteko, mozten duk, loretzea bukatu haintzin. Ados. Bestenez eta nitrogeno, zera galtzen du, eta horren, hortan sehatzen duzu eta lugeratek hartzen, azitarako bali mauzu, usten duk bere ziklo osoa egiten, beraz, parte bat azitarako, parte bat ongarrirako, parte bat zuzenki jateko, eta hor pixkat behar da hori, Ola antolatu. Bon, ongarri berdeagu hortan ginen duela hilabete bat zuarte. Ongarri berde, horrekin eta ongarrituko dugu eta gure lurra. Eta geroztik, bi ekarpen integrari ukan ditugu, eta hori ziren laboratxa gambarako eta ekipa ebe antolatzen dutena korsaran eta arbol lepatuen inguruko eta elkartekoak, dintziren etxalderat, bisita egin ginuen. Eta beraiek erantziguten, edo esplikatu, oian baratza egiten dugun horren garrantzia, egan ebeita, arbola izaitea baratzearen erdian, ongarritzeko ere bai. Egan ebeita, horiek azpimarratzen dute... Arbola ondietaz egitu, fruitu frutatzetaz. Bai, fruitu, arbola, azken finean, linina egiten duten landareetaz. Egurra egiten duten landareetaz. Bai? Eta zeren horiek azpimarratzen dute, linina horren garrantzia ongarri bezala ere bai. Eta lurra linina zaberastua balin bada, automatikoki nitrogenoz gehiua berasten da. Da horiek definitzen duten eta egin moldea. Beraz, ez dute horiek guk egiten ginuen bezala bakarrik ongarri berdea ikusten. Eta ere bai, argazkietan horrein ikusiko dugu, egurra eta sortzen duten landareak. Bazkatzen dik lurra, ze ostuetai eta abar hautsietatik. Eta gero lurpetik ere eta aipatuko dugu. Konkurentziarik, zanta tiratzen dik. Udan gura... Bai, me bortxatzen duk eta sakon joitea. Bortxatzen duk. Eta azpian eta lurra landuz, uran bere erroak eta bortxatzen dituk eta azpira joitea. Landu behar dibaz. Landu behar da. Bai, landu behar. Irautzen duzu, ez? Ez. Baina azalean jorratuz eta, bere azaleko erro horiek, eta zuk erabiltzen duzun lur geruza hori jorratuz, bere erroak pixkat barnaluntz eta bortxatzen duzu usagaraztea, uda idorra delarik erresistenteagoa da arbola, zeren ez du justu azaleko ur hori hartzen, pixkat barnerago joiten da, eta hastapenean bere erroak handeatzen dituzu, baina gero, bera joiten da sakonago, beraz iten alduzu, eta arbolen azpian ere lurra pixkat lantzena. Sakonki ingabe ez, eta hildoa da pixkat lurra alwezen guti irautzea, gainetik eta pixkat lantzea, baina ez sakonki irautzea,
hor lugaren geruza ezberdinak errespetatzeko eta ez ezartzeko oksigenorik gabe eta oksigenoa behar duten mikroorganismoak eta kontrakoa, lura irauliza. Orduan, lura ongarritzeko beste zerbait ere, beste ekarpen bat ukandugu berriki izan ginen egoaldeko beste topaketa batetan. Eta aragirik jaten etzuen batek, ba, permakultura orkesten zuen bati, erreiten zion, me zergatik abereak erabiltzen dituzu zure etxaldean. Eta besteak erantzun zuen, ebe lura ez dakit ongarritzen abererik gabe. Ekan abita, eta hori pixka txakondu dugu, bola, sorry. Eta azken finean, hor batzuek eta defenditzen duten tesia, edo da, zera mineralak landarentzat eskuragarri izaiteko aberen esteetatik eta pasatzea importantea dela. Ekan abita, aberen liseriketak, ba, nutrimenduak eskuragarri edo eskuragarriago egiten ditu landarentzat. Beraz, horiek diote epeluzerat, zinez abererik, abereren presentziarik ez duen ere mu bat, beraien ustez epeluzerat pobretzen da, eta ez da horrekanden sistema bat. Orduan, aberearen eta parte edo, horren ez du behitaz para justifikatzen aberearen sakrifizioa, gero, bon, hor beste ez da behar bat da. Bera bintzat, abereak hori zaitea sistema horretan, eta importantea da. Edo jendera? Eta oraintxe janen nuen, Txinan egiten zutena, hortara ninduan oraintxe, eta gure lagun zahar batek errantzigun, me bakizue esteetan urre beltza bauzuela. Urrea bauzuela, errantzigun. Urrea bauzuela esteetan. Abon. Eta, joan, urre beltza, etorri zaigu ondutik burat, bai, urre beltza, eta sigurazki urre beltz hori, integerriagoa beste urre beltza hori baino, petrolioa ditu dugun urre beltza baino, eta urre beltz hori esteetan duguna, eta justuki hori etorri zaigu, ba, aberena eta hona balin bada, eta oino badugu zerbait aberetik, Txinan ez zuten aberetik. Eta Txinan egiten zuten dola gutxi hartan. Ez zuten aberetik. Ez zuten aberetik. Eta hemengo etxaldetan, barrukian zen komuna, eta beraz, komunidora. Eta orain, Txinako eskolde batzutan, komunak egiten die, pixa alde bat joaiten dena, eta gorotzak bestetik. Eta biak zen pixa bizik eberaz du. Horren, hori argi da, eta hor tabu bat hautsi behar dela ere, eta sigurazki, ziklo naturalean, gure gorotzak ere berrit sartzea komunidela, horren hor badakigu, bon, antibiotikoekin, egiten diren bidai guziekin munduan, eta hor ekartzen aldiren ez dakit zein, eta gauzak asuin bar dela eta bar, baina hor zinez ba, berrik ustekoa den zerbait da. Horren, itan duguna da, argazkiak, justu argazkiak ilan, horian baratzaren iskat ideia hori esplikatu. Horren, oian baratza, guk deskubritu dugu eta landesetako lagun batek duela hamar bat urte itzuli zuen inglesetik frantsesera liburu bat Inglaterran duela 30 urte esperimentatzen ari zirela, hasi zirelako eta hori, oian baratzarena eta beraz, How to make a forest garden deitutako liburua eta itzuli zuen frantseserat gure tade lagunak eta hori esker ezagutu ginuen eta bere ala perspektibo horretan arbolak landatzen hasi ginen, behorlegin. Arazoa da, hasi ginen baratzea egiten arbolen azpian, baina orkatzainitz bada behorlegin, eta bere ala, hori pixkate txetik distantzia eta haundiegi batetara zen, eta orkatzek arbol azpiko baratze ikintza guzi hori hasten ziren handeatzen, eta orduan utzi ginuen. Ideia da, hau zen joan den udazkenean, eta hori da gure etxaldean eremu batean esperimentatzen dugun oian baratze sistema hori. Ekan egita, hor, eta bon, badira entzinean ere bai, hor, baditugu landatu ditugun hainbat fruitu arbol, eta... Tipia horiek hor. Eta, oba, hemen badira beste batzu, mepiskat gazta hori dira, hau dira fruitu arbolak ere bai. Eta, orduan, ideia da... Oian baten ekosistema berproduzitzea. Zergatik zeren oiana da eta ekoizpen sistema emankorrena, gehien produzitzen duena, eta orekatuena ikuspegi guzietatik, horren abereak badira oianan, eta beraien aipatu beharrezkoa balin bada, eta aberean estetatik pasatzea gauzak, oianean abereak badira, oianean bada bioaniztasuna handi bat, beraz hori importantea da,
Eta, orduan, egin dutena dola 80 urte da, ebe, janaria ekoizteko inspiratuko gira, eta oianaz. Oiana hartuko dugu eredu bezala janaria ekoizteko. Eta, oian jangarri bat eginen dugu, egoaldean hori erabiltzen dute eta izen bezala, oian jangarria. Erranei baita, landatuko ditugun gauzak jateko izanen dira, baina oian baten ekosistema berrosatuko dute. Eta orduan, imitatzen da oian bat eta oian bat egina da hainbat mailetako landarez. Arbor ahondienetik, lurpeko, beraz, erroak dituzten landareetaren. Eta orduan, oian baratzaren printzipioa da, maila guzi horiek berriz osatzen. Horren, guk landatu ditugu zentzortan, arbol ahondienak, intxaur ondoak eta gaztain ondoak. Horiek, hain ahondiak diren, nun, behar dira pixkat, eta bere isegon. Ondotik datoz, gerezi ondo, eta horako arbol ahondi bat zuere bai, eta horiek janik sartuko ditugunak oian baratzen, horren pixkat urgunago gibi horretan, badira hemen gerezi bizpeiru gerezi ondo. Ondotik, azpiko maila izanen da sagarrondoena, mizpirenak, mertxika, udare ondo eta bat. Ondotik, zuaiskak izango dira, beraz hemen adiez feijoak, horiek dira feijoa batzu. Hemen bada kiwai eta kiwi lehoak, hor hau da kiwi leho bat ere bai. Ondotik, azpian ukango ditugu eta fruitu tipiak emaiten dituzten beraz, handere mats beltza, handere mats gorria, martzuka gorria, ahabiak, beraz, mirti, grozei, kasiz, eta framboaz eta horiek. Beraz, maila deia pixka tipiago bat dutenak. Ondotik, barazki ostodunak, azak eta lursagarrak, hemen hilarrak, hau edia hilarrak, hauek lursagarrak. Gero, ukango ditugu beste barazki apalago batzu, eta azkenik, lurpeko eta barazki errotunak, beraz, zera lursagarrak, eta gero bepastenariak, arbiak, eta horako barazkian hitz, beraz, lurpeko erroak eta egiten dituztenak. Beraz, maila guzi horiek berrosatzen ditugu, eta energi iturri nagusia eguzkia izanki, hor behar da, eta gure oian baratz hori, ezin da noa maizka eta ezari, beste nez, landare batzuek ba, eta sobera intzal egiten dute eta ba. Beraz, egina da, uain sistema batekin, egin eta, bada, arbola hundi horatko leho bat, urgunago beste arbola hundi leho bat, bien artean arbol tipiago leho bat, arbol tipiago eta haundiagoaren artean izanen da, eta fruitu tipiak emaiten dituzten eta leho bat, denen artean izango dira landare eta ostodunak, eta gero bukatzeko landare errodunak. Ekan erita, ekialdeari begira, iguzkia sartzen alko da urain horien tartetik, eta aski argi beraz ekarriko du landare guzieta. Orduan, ideia zerretik... Lehroak dituk, ekia pasatzen den lekean. Bai, perpandikularki ekiaren... Perpandikularki, eh? Ekia kola egiten du eta besteak hola dira. Trebeska. Eta, beraz, zergatik sistema eta eman korrena da, zeren, ber espazioan ezarriko ditugu urteko sasoin ezberdinetako landareak, lehen ariginen, garaian garaikoa. Erran egita, ondoko argazkietan ikusiko dugu negua delarik, ebe argi askoz gehiago pasatzen daz lehen arbolek ez dute ostorik, eta neguan, beraz, espazio hortan, argia untxarabitzenan kodugu. Eta, beraz, azken finean, urte osoan zehar erabiltzen dugu argia eta albezaimat argi. Horren hemen badia experimentazioa txinako inian deitutako beste tuberkulo bat, gauzoiek experimentatzen ari gira. Horren hemen dira hilarri gozaiak eta berra beste pasatzen gira ondoko argazkira. Bo, hemen beste aldetik ikusia beraz oian baratzori, beraz hemen da dibidez ba, kiwien lehroa, hemen da beste lehro bat hemen beraz arbol ahondiagoekin, eta azpian, hau gereziauk, hau xarra, hemen beste xarra bat, eta tartean, zera azpi horretan beraz barazkiak.
Eta ez du gizaitean, trunkoa inigurian, alako utxune bat fea, putxean, hobe? Ba, gutxi. Gutxi zen, neuk, adibidez, bon, hauek nahitera dituk eta goratik abiatzen direnak, beraz iguzkia, eta gero duk ere, hor ezartzen ditugun barazkiak, ez dira edo zen ere, hartua indugu urte batean, bon, diago gara izeagatik etzen bizkion gilin, baina dira ere bai, landare ostodunek, azak eta horiek, eta errodunek, argi frango gutiago behar dute, landare fruitudunak, adibidez, piper gorria, piperra hemen egitea, piskatzea dagoa. Tomatea, eta solena zeuak, eta piskatzea dagoa. Ilarrak ere hor eman ditugu, baina sohore ondoko urteetan. Baina dukot zuen, harere, bankorra. Bai, baina, jane dut, arbolak audiak izan behar. Ara, gero da arbolak ere, kimatu behar dira. Rotazioaren zat problema, ez? Errotazioaren zat? Ah, leku debekatu behar dira. Hemen iten dugu, hola, lauki luzean dira, lauki luzean dira, eta errotazio sistema bat zen lauki behar artean. Horiek ez ditu bezartzen errotazioa. Gero, nebok, badira bino beste iluzpala... Segitzen dira? Bai, bai, segitzak. Horren, hori zen, hori, bon, betik zede... Beste haudan zian, haudazkenea. Bai, beste haudan, haudazkenea. Berlekia. Bai, behar, ahilakak hemen bukatzenari. Boa, bai, hauek frango ingo dira, ego kariak. Ah, hemen inguruan dena... Hilakatuk ere. Uastian, makilak agiri bat ziren, hor bai. Hauek inguru osoan, horren ongarri berdeetan, zipitua, biziki integraria. Frantxez, la konzu de Rusi, zipitua. Guk eman dugu, eta baratze guztien ingurian, eta landare horiek biziki sakon hartzen dituzte nutrimenduak, ekartzen dituzte gorat, kanporat, eta gero ostoak mozten dituzie eta emaiten dituzie baratzean eta ekartzen beraz ongarria eta baratzean. Gero kaso imar da, obeda bazterrean ukaitea gukor eman dugu erdian, baina gero aldiz lekutzeko errotazioan ez da sartzen abo. Hala, hori da sartzen abo. Hora, itzur lan zango gian. Si, izakera, gero? Orduan, arbolaren... Bo, horra hori no, bertze, hori da udazkenean bisita egin ginoarik etxaldean. Horren hori da deikona, adibidez, hori guztiko duzue eta ekarri ditugu deikon arbia. Deikon. Nahi balin bada erakutsi bat, gero guztiko duzue. Makrobiotikan erabiltzen duten. Horren arbia, arbi hori, japoniatik dator, eta ikaragirizko arbiak emaiten ditu, guztiko duzue. Gibel horretan dira, berdo, ara, erakustean dugu baino. Ez, bertzea, hau da, iak. Ara, daikonak horiek dira, animaleko ahriak dira. Eta horrean, horiek bezuentzat lan egiten dute, zeren lurra diogatzen dute, edo lurra eta norazpait malgutzen dute. Malgutzen dute lurra. Biziki sakon, barna joiten bekira. Beste ere, zozu beste rol odi hori hori da, iakona, horren... Urruna. Bestaldean duguna. Eta... Hemen hori guzia, arbia edo deikon hori hainitz hainitz eta badugu, horren gordinik eta egosirik jaten eta urte osoan zehar. Baina ez duguna jaten gero berdina horberean lurrean eta ustelduko da eta utziko du, ez da ikustu zuen olako erroa da, beraz utziko du toki bat eta zuen lurra eta prestatu da, zera ez da, eta nozpeit, malgutzen du lurra, beraz integraria da. Gaila parte hori ez ginuen erein, iaz nahi, azia bildu nahi ginuen, eta utxe egin ginuen, bai, haste bat euri ezakitze eta ondokoan, azia desagertu eta egira putxez, orten ez dugu daikon azia hainitz bildu, eta azkenan bakarrik erein da. Horren hori da, eta norberak bere azia egitearen beste alde magiko bat, da azken finean baratzean gero pixkat denetai bauzu etoki gozietan ere bai. Eta biziki ederala praktikoa da ere bai, zera hor bat, asa ader bat etoki da hor, eta beste salda bat egiteko asa bat, bere bat egiten dena. Gero horreka bat nahi duzuna egin, eldu dena bakarrik, eta bon, pixkat bien arteko. Horren, arbolaren beste funtzio importante bat baratze... Baratzi ideia horretan, horren ez bakarrik eta kimatzen dugularik arbola. Beraz, kimatzen dugu eta ingo ditugu olako zatitipietako puskatzu, lurrean gelitzen direnak, gero deskomposatzen linina ekarriko dute lurrari. Beraz, dena tokian berean gelitzen da. Baina agroforesteri elkarte horretakoak erraiten zutena ere, importantea da, bere ero oso garatuak ukango ditu arbolak, den denetan, hemen dena arbolaren eta erroak badira. Eta
Erroen inguruan, bada mikorriz sistema, ondio sistema iledun bat, erro guzien inguruan. Eta hori, biziki eta ona omen da, eta lurraren horrekarako, eta berriz ere, oian baten sistema da. Oian batean, arbolak baituzue, eta mikorriz, senditzen dugun, oianpeko umusaren usain hori, bai, behitorri zilelarik, lehen gauza intzutena, bidek zen lurra hartu, enbiskat, usain du. Ea ondio usain hori duenez edo ez, eta beraz, eta erroek hori ekartzen dute ere lurrari. Horren, hortik segituz, bestalde aztertu dugu ere nola egin eta bareek eta gure barazki gehiagi janez ezaten. Beste elementu importante bat bareak kontrolatzeko da arbola izaitea baratzean. Zer, mikorriz sistema hori esker, edo hori ez dagoelarik desorekatzen dugu. Beraz, gure baratzea da desorekatze bat, zer, sistema horrekatua da oiama. Baratze bat argolik gabe da sistema desorekatu bat. Eta barean eta presentzia errestuko duena. Horekan txartzen balin bagira, bueno, detaietan txartu gabe, benen ondio horien presentzia delata bare gutiago bat. Bai? Bon, ez ditu bareak desa ertarazten. Horren, badugu gure beste sistema, horren... Ondio eta egiten da, barean. Barea? Horren, horren... Zuzu, ondio eta egiten da, barea. Eta horren, mikorriz horiek ondioak dira. Eta horren gehiago interesatua izanen da, eta sistema horren deskomposatzea jatea baino gure landareak. Bon, barena aski kompleksua da, baditugu beste sistema batzu, baratze guziaren inguruan hori beste batzuek egin zuten eta esperientzia interesgarria da. Azken finean, bareak, janaria emaiten dugu bareei, janez ezaten eta nahi ez duguna. Beraz, baratzen inguru osoan, bai, emak emak emako dukoa, bai? Bai, emak emako dukoa. Za, hemen inguruan hemen ere duguna, bai, hau, lego hori, da, maite dituzte kruziferoak. Eta krucifero eta landare ernamuin gazteak bereziki. Beraz, egin dugu mustarda denetan ere ingurian, bai? Eta, lehen hastetan, gero neguan ez dago ikusten barea, baina lehen hastetan ikusi ditugu bare batzu, emindik ateratzen, eta unak giten hori jatez. Bai? Beraz, eman diegu mustarda jateko, mustarda biziki ongarri berde honara gero, beraz, mozten dugu eta horre sartzen, bai? Eta, nunbait ideia da, egitea, beraz, hori da gure horian baratzen hemen, egitea inguru osoan, beraz, badugu alde batetik ongarri berde zipitu hori denetan, eta nulen barriera antzeko zait, eta gero, mustarda, inguru guzia, bare entzat pentsaturik, bai? Boan, bare handela bat biltzen dugu ino. Eria, experimentazio bat. Hau dena etxi behar izan dugu horkatzen gatik, horregatik egin ahal izan dugu urte bat zuen buruan berriz oian baratze hori, baina etxiz eta baliatu dugu inguru osoa eta hemengo esiaren gainean hilar barietate bat ere iteko, gero eta plazerez eskainiko dizueguna nahi bali mozua experimentatu, da hilar iraunkor bat, lehen odeiek aipatu ditu landare iraunkor horiek, beraz da hilar bat urtez urte egiten dena bere zangoa, deitzen da lortei de presar, duzak eusatik. Baina da, iru lau metro igotzen den hilar bat, hilar alimaleko horak iten dituenak, hori izan hilar, gero leka da horakoa, eta iraunkorra da, egin egita, kanpoko landarea hiltzen da neguan, baina enborretik, bere enborretik berriz abiatzen da ondoko urtean. Eta jateko bizikion. Bizikion. Eta beritzik, horren teknikaldetik, zubitzeko eta ezin ere xabatzen leka bat, eta baituzo horako horako hilar bat. Bon, baratzea neguan, ebe landareak badira, baratzean. Hauek dira, lehena ipatu ditugun, ongarri berdeak, beraz, baba txikia. Beraz, diaz azitarako egin duen, aften hemen egin dugu ongarrirako. Lauki hori da oino bildurik gabeko den eta lurxar laukia. Eta hauek dira, ongarri berdeak. Eta bestaldetik, azken argazkia duk, bestaldetik, ez hori beti urbilagotik da, binen behar gazan da. Bai, beraz, hemen da ongarri berdea hori, babatipia. Eta azkena, nahi bali mauka. Lupean, zautzen duzi. La, ez dugu eman. Lupean. Eta hori, baratzea hori neguan, bestaldetik, baratzea neguan betea. Proteinaz bezik ebertsa. Hor badira, milua, nui bezalakoak, zera porroak, kasak, hor, hemen beste porru.
hauek dira daikona, beraz arbilodi horiek, hor bada lauki bat iakona, horren iakona da orden beste ikusko lako, eta erro, animaleko erro bat, eta deitzen da ere lurreko udarea, badu udarearen gustua pixkat, gordin edo egosik egiten dena, horako bitxikeriak zen biziki emankorra, biziki emankorra, badu lauki oso bat, pixkat janen dugu, bestea hor geldituko da, eta lurra, ebe, lurra malgutzen du. Importantea dena da, lurrean beti izaitea zerbait, naturan ez da existitzen, eta lurra zera, hola, marroin edo landarenik gabe, beti zerbait izaitea, eta azken finean, beti zerbait izanez, beti aligira azota eta karbonoa lotzen, ba, eta zuen lurari beti ongarri zera gai organikoa egartzen. Baskatzen, beti, bai. Eta gero, ez bada dena jaten, ez da dena jaten ere, eta ez du horrek egitea hemen eritea lauki irrigoat edo eritea lauki oso bat, bo ez du horrek lan aldetik eta ikaragarria bat zen. Eta aldiz, ara, hemen gira neguan, eta arbolak diren espazio batean, eta argia, ebe ongi sartzen da, eta neguko hainbat landarek, ebe negu osoan argia erabiltzen dute, eta udan gutxiago erabiliko dute toki hortan, eta... Hala, hori da pixkat oian baratzaren eta adibidea. Horren hori iten dugu gure, gero baitugu baratze batzu arbolik, bo, denetan badira arbolak ezin finean, eh? Baina ezin bestez. Bon, gero, bizpailu... Hai, galdera bat? Paga eta undare eta hori ikatzen dituzue teknika berezia bat duzue eta... Horban, ez gira biziki trebe arbolen kimaketan, bat guainitzen hitz ikasteko. Baina hor, bi teoria aski ekstremok interesatzen dituzte. Kimaketa eta kimaketa zientifiko bat eta egiten duena, eta beste ekstremoan Fukuokak arbola ez dela sekula xantan unki behar. Sortzetik sustut eskimatu, sustut eskimatu, ez kimatu, eta biziki ongi argumentatzen duena zergatik ez den kimatu da. Beraz, merezidu biak jendena esperimentatzen azken da. Eta nahi ginituzke egin, baina bo, erosten ditugun arbol guzi, erosten ditugun arbol guzi horiek, deia kimatuak izan dira sortzetik. Eta Fukuokak egin du, behin hasi zirari kimatzen, bizi osoan behar zu kimatu gero. Eta aldiz biziki ongi esplikatzen du arbol bat, eta ez bali mauzu kimatzen eta zinez bere horeka naturala eskuratzen du eta biziki eraginkorra dena hor ere eta argia eta molde eraginkorrenean hartzeko zeren naturalki eta pusatzen den arbol baten adaren disposizioa da perfektoa eta argia eta hartua izateko bere emankortasun gehiarekin. Eta bon, berak zinez badu eta esperientzia luzea horretan, beraz arrazoena ez du ez batek ez besteak egor denetan behar da entxeatu eta merezidu gure ustez bi... Gero ara, horako baratze bat egine bali madugu arbolen azpian, arbole gero tatuki gehiago hartzen bali madute, bom, argi gutiago beharko duten landareak beharko dira azpian ematzen bera. Edo zinez neguan, ustorik ez delari gehiago eta... Arbolen guztu. Duela behoitama bat urte. Portugaleko iparaldean, bazitean, han ere mu txikiak bitie, oso zetik atoa, eta bazitean, baratzekiak, gero azteretan mahastia, eta mahastian gainetik fruitutzeak. Palierka. Nola? Palierka. Bai, erdian. Bai, kakaoetan ongi atera da, eta hori ere kantitatean lortzea, proteina eta gizene iturri bizkin entuzakia da. Boa ez da errez gure lurrekin eta hola, zera... Baita behar ikasuen, zen pozoen bat egiten die, aflatoxina, biziki errezki. Onduko landaretzat? Ez. Berentzat. Berekin. Eta pozoina duk. Gila gogorki atakatzen dira. Horren, bena da. Guk pozoin hori, temari madu, ze landaretik edo azitik? Kakaoetik. Kakaoetik. Bihitik. Bihitik. Bihitik.
Bon, hau bariatzeko beste dimentsio importante bat gure proiektuan azpimaratzeko da estetika. Zera, zinez, estetika gauza intelligentzia da, bizipoza eragiten duen zerbait da, eta usu sakrifikatzen dugun zerbait da, eta merkatuak sakrifikatzen duen zerbait da. Beste autosuficientzia perspektiba batean girelarik, eta ez, gauzak merkaturatzeko perspektiba batean, posible da, gauza, nola erran, estetika ikuspegitik, gauza askoz ederragoa egitea gure ustez. Erran ebeita, anistasun hori, lehen aipatu dugun anistasun hori, erreskiago itanko dugu, nahasketa hori erreskiago itanko dugu, hemen barietate guziak nahasiak dira, arbol eta landare motak nahasiak dira, horren, balin bagira perspektiba komertxial batean, ez abiziki pratikoa, eta baruzularik bildu gauza barietate bat, txaltzeko egun batean, eta bar, baina, eta ikusten dugu, be, merkatu logika batean girelarik, estetika usu galtzaile dela, galtzaile dela, eta aldiz, sartzen girelarik, bagio autokontsumurako edo beste logika batean, zinez, edertasunak toki gero eta gehiago ardezakela, eta guretzat, ba, baratze gintzan, biziki importantea dimentsio hori eta oroak etxaldean, etxaldean eta estetikaren dimentsio hori eta zaintzea biziki importantea. Eta baratzea gehiago ikusten dugu, ba, zizelkari batek bere argia edo egurra zizelkatzen duen bezala edo margolari batek bere taula margotzen duen bezala, ba, baratzea da ere zizelkatzen margotzen den zerbait, eta da ere arte obra bat, nahiz eta artea ezartzen dugun markoen artean, zeren hain zuzen ez da aktivitate separatu bat. Artea osu da separazio bat, baina eta da, bada bizia eta ero bada artea, bada momentua nun margotzen dugun artea egiten dugu. Ba ez, situazionistek mugimendu biziki interesgarria Frantzian izan zena irurogoi garen amarkaran, artea ekintza separatu bezala, nolazpait eta ukatu zuten, eta bere entzat artea izan behar zen, egunerokotasuneko biziko ekintza guzietan bizitzen zen zerbait. Eta ari hortatik ebe baratzea izan behar da dimentsio estetikoa duen zerbait, eta nolazpait artistikoa den zerbait. Eta etxaldeari emaitea dimentsio estetiko hori biziki importantea, edertasun hori izaintzea. Azken finean, hemen, joaiten giren larik baratzerat, eta gure izen burua zen, etxekoen eta jenakoa, osoki edo ekoizteko laborantza. Ez gira solikari ekoizpenaz, edo elikagai ekoizpenaz. Baratzea izan behar da toki bat duen plazerarekin joiten giren. Nun joiten giren ez bakarik janaria egiteko, baina joiten gira ezagutzen transmititzerat. Ezagutzak eskuratzerat, joiten gira gauzak ikustera, gauzak observatzera, joiten gira iguzki hartzera, joiten gira estetikoki politaren toki batetarat, joiten gira kolektiboki hartua biltzera, gauza bat kolektiboki bizitzeko, harreman sozial bat bizitzeko kolektiboki. Zera, sistema ekonomikoak eta ditu gauzak zatitzen eta bano horren janaria ekoizterat. Ez, leheno gauzak guziak denen osotasunean ikusten ziren, auzoko zaharrekin hitz egin, eta ongi esplikatzen dizute, zera, miatzearen garbitzea edo, zera gauza kolektibo bat, bizipen kolektibo bat zen, eta gauean bazen afaria, eta gau behila bat zen, eta horren, da pixkat, entxatzea emaitea horako ikuspegi orokorrago bat egiten dugunarik, egiten dugunari, eta dimentsio guzi horiek, estetika, janaria, eziketa, eta hori guziak, hor, elgarrikin, janaraztea. Eta zinez, zentzuz betetzen du, eta hainitz aberasten du, eta horren kontrakoa gaur egun, bada autozireztelari bide bazter batean, eta ikusten duzularik rondoparekin edo bere etxe borta intzinea marroin bilakatu duen norbaiten ikusten duzularik, ez? Zera, da... Baratzean berean. Na, ezakitzue, bera, guri estetikoki lehenik, ekologikoki baino lehen, heriotzaren kolore marroin hori, zera... Ba, nolazpait okastatzen gaitu. Estetikoki, zera fruskeria, zera etxaintzin horiek dena marroinak direnak. Eta horren, sentsibilitate estetikoa galdu dugulako, behar bada, onartzen dugu, ba, sunksik eta ekologiko hori azken. Zera, dimentsio estetikoa duen norbaitek, ezin du hori egin dimentsio estetikoa gatik. Eta kontzientzia bali badu, dimentsio ekologikoa gatik.
jonde bada katastrofiko bat ekologikoki, mea dira estetikoki gintuzketa. Zer da hori, zera etxaintzi marroi hori, zer da gauz hori, ez? Belartzenak? Horain, entxiatze. Linik da entxiatzea, ikustea, belartzenik bauteren edo belarrak ez dute duenez funtzio ondan betetzen. Eta bestenez gero, erran ez zaun, belar horain, erran edugu ezakit, trabagarriak edo momentuan behar ez ditugunak, hemen bai eskuzkentzen dira denak, eskuzkentzen dira. Eta nahi gozu, kentzen, metokian berean ezartzen, musa egiteko, eta lurari ez eta sungeio eta txikarazteko. Ez ez, emaiten duzu, beru iten duen egun batean, kiskaltzen da, eta fin, ez da berriz lotzen, eta hor, gero musa egiteko, eta... Beberartzera, bai, kentzen ditugu eskuz? Gero eskuz, baina tresna tipi batzuekin ere, haite du eskuz ez da. Eta behin, erregular, gauza da, betiko da, zen, baratzea, balin badar, tarrapataka egiten dugun zerbait, eta bar, eta guaurek batzu zera gainditu agira batzuetan, sobera utzi dugulako, eta hor bai, belartzaren kentzea, eta... Baina, belartzaren kentzea, bilakatzen balin bada, baratzera, plazerez, momentu bat pasatzeko, joiten zaren momentua, bai, erregularki egiten duzun momentu txori, ba, ez da gehiago problema bat, eta erregulara delako, zinez kontrolpean duzu eta ez da problematiko. Horren behar bat atxeman hori egiteko, beste molde bat, beste... Hala, horren, bon, bukatzeko bakarrik erran gure ustez hirietatik atera behar girela, eta baserri mundurat eta berriz urbildu behar girela. Hori zinez importantea, eredu horren kontrakoa da hiritarra dependentzia osoan dena, bere elikadura lako, bere... Zinez, me... Ulerte zina da, garruino duiten, zera, dola berriki, baionara duan, ipar baionara, nian anan ditu naiz, zera, nire gaztaroan pasaduz. Ikustea, genditzen ziren, belar ere nun txipi bakar horiek dena betoinatzen, oino, segitzen dugula, betoinatzen hiria, jarrik ito garriak diren hiria, oino, segitzen dugula, betoinatzen, zera, da eroke hirutsa, menan, zertan ari gira, balakigu, hiria, eta dela, zera, horako hiria onditzea, etorkizuna, baina sintxikatzen digun eta bizi ere duak. Zer, gero eta jende gehiago bizi da, dependentzia osoan, beraz, urrunetik etorarazi beharko diren elikagaiak, eta segitzen dugu, betoinatzen, gero eta gehiago jendea hilietan, eta hor zinez, eta zentzu gabek edo utxan gira. Eta da, alarma gorria eta pizteko, eta mezinez, teoria, eta geldi egiten, eta itzul egiten baserri alderat, eta lurderat itzul egiten eta baserri alderat, eta gero eta gehiago eta autosuficientzia hildo horretan, gure beharrei guaurek eta erantzutera, zeren beste modeloak ezo perspektibarik. Eta da bizipoza da, zinez eta lurraren kontaktu horretan, aheman horretan izaitea, buru haustea hainitz, biztan dena, zeren egoera hain katastrofikoa den duen buru haustea hainitz baditugu eta alternatibak ere ikitzeko, baina da zinez bizipozaren bidea. Entaz, galdera zonbait edo, Bertxikak badituzue? Bai. Eta? Barietate resistentena, bertakoa, betikoa, zera mahatz mertxika. Eta hasten girelarik beste mertxika batzuekin, eritasuna egiten da fite. Eta orduan, utzi, eta behar bat tomatea ere, ustekotan gira, tomatea bakarrik kobrea ezagiz eta funtzionatzen balin badu, behar bat ez da gure eskualdeko eta barazki bat, eta horren tomate gereziekin lortzen da, eritasunik ez zahapatzea eta... Edo bestenaz, ahesi baten kontra, edo ari entzatzen ari gira hor pixkat ikusten zetoki... Tomatearen bai. Barietate batzu espalin badira mengoak edo bizitzen algira gabe eta kitio. Badira, hainbeste badira deskubritzeko eta gustuak aberasteko eta bar. Horren egia da, badituko iturak hor tomateak izi maite ditugu eta, baina... Segitu bizi osoan eta botatzen kobrea horren bai, biologikoan bai mentzen dute kobrea, baina baki gulu jaren zat ez dela hona, beste kobre hor metatzea eta bar, eta...
Bai, aholtzeak eta oiloak eta, oiloak baditugu, aholtzeak ukaiteko, eta... baditugu, esnea... Bai, bai, eta hien gorotza, eta zira iziari hona da. Lapinak ez ditugu, lapinak ez ditugu. Esnea egiaran azken asteetako pixkat gogoeta bat da, baina hor ere problema etiko batzu sortzen ditu. Zeren eta asurki, hain hona den asurkia jatea, eta bar, sakrifikatzea bizidun bat heldutasunerat ez dena heldu. Bi begi dituena, eta heldutasunerat, eta heldutasunerat heldu ez dena. Eta hor da gure, zera, akatuko gaituzte, hor da gure gazna ekoizpen guzia eta dena, baina erraut. Erra nahi usan arra guzik ez dila itzen arra. Beso izu, deia etikoki hartzara itzea ohitura zen bezala edo, ba, nubaiten onargarriagoa zaigu asuria itzea. Bon, bide inbarko dute gu gere ez dugu izitugu argi kontu guzi horiek, baina bai ikusten dugu, eta hor badirela... Badirela gauza batzu behar bada oituraz eta iten ditugunak, baina etikoki pixkat berrikusi behar ditugunak, eta horren behar den egitmoan ez, zeren hor gira lotuak eta sistemari, eta hor behitugu gure beharrak, gure eta diru beharrak, eta bar, eh? Baina ez dugu itxu izan behar gauza horien egin zinean, eta behar ba ez da onargarria eta hola aritzea. Eta behar ba, obeki gintaizkegu, horren hor beste ez da bai da bat da, eh? Baina behar bada, gizakion artean ere gehiago errespetatuko ginateke abereak gehiago errespetatzen bagenitu. Eta segurazki, hor antropologia ikertzen balin badugu edo, ohartuko gira, momentu batean gizakion arteko esplotazioa sortu balin bada, da lehenago aberen esplotazioarekin hasi ginen lako. Eta hor gogoeta politak badira pixkata. Azken finean, zera beste bizidunekilako harremana, hainitz aldatu da diaturritik gaur arte, eta segurazki harreman hortan ez gira joan gizatasun gehiagoruntz. Segurazki galdu dugu zerbait bidean, eta horren balin bada arlo bat, me zinez, me bikaina etorkizun oparo bat eraikitzeko da antropologia aztertzea eta gibirera pixkata duetea. Usura egiten dugu hori Euskal Herriarentzat, Euskalarekiko, gure historiarekiko eta bar. Euskal antropologia biziki interesgarria da, pixkata ipatu dugu, Sandra Ota, Mari Lagarde eta bar. Eta arago, zera, goazen ikertzera pixkata, merkatua, kapitalaren logikatik kanpo, hori ezagutzen ez zuten eta leinuak, estaturik ezagutzen ez zuten leinuak, erlijiorik ezagutzen ez zuten leinuak, nola bizitzeren. Eta ze harreman zuten eta bizidunekin, zinez gauza oso politak ikasiko ditugu, ez atzera itzultzeko, aurrera joiteko, baina aurrera joiteko beste zentzu bat emanez egiten dugunari. Horren, ba, pixkat ekarri ditugu hor, beraz kusiko dituzie, hainbat hazi interesatuak denarentzat, beraz baitugu, hazi iraunko horiek eta esperimentatu nahi balima dituzie. Eta gero, bombe, hainbat liburu, zeren ara guk pixkat gure esperimentazio guzi hori, ba, gogo eta teoriko batekin ere, eta joiten da, eta zinez gure ustez oso importantea da, gogo eta teoriko sakon hori eramaitera, usu eta gu hainbat urtez sobera azalean egon gira. Eta ohartu gira gero, ba, uste ginuen gure lau ideiekin ordena ulertu ginuela, eta azken finean, sistema komplexu batean bizi gira, eta gogo eta teoriko sakon batera maitea hori buruz zinez aberasgarria da, eta hor badira, liburu zomaitzu guretzat zinez hainitzek erri digutenak, eta bon, ezagutarazteko interesa dugu. Beste, ahi, jarraz? Mintzatu gira, mintzatu ziste landaretaz, eta fort falta den
argazietan falta den gauza bakarra da loreak. Loreak ez du eta ene galdera da nor ziste. Gauza ofizio bat parezegintzaz kapo eta nola inden duzue bi umeak haunditoko ditararik eta. Horren, loreak, bon, guretzat biziki dimentsio importante bat da. Horren, loreak... Bikaina dena, asiak berreskuratzen ditugularik, beti memento batez, loratzeratuzte ditugu. Eta gero erleak ere bat... Lorerik ez da geri, eh? Bai. Horren, egia da, eta da, jorratu nahi dugun arlo bat, egin egitea, hain zuzen, ikuspegi estetiko horretatik, baratzean lore gehiago ere izaitea, bakarrik ekartzen duten edertasun horrentzat. Hori ez dugu hainitz, ez dugu aski jorratu, beste hau zabatzu ere ipatu nahi dituen sendabelarrak adibidez. Sendabelarrak, bon, da pixkat jorratzen dugun zerbait, benen guretzat biziki importantea dena, norbera guk gure burua eta hartatzeko, horre autosufizientzia maila bat edo ikasteko. Ez dugu aipatu landare basen bilketa, bai jatekoak, bai sendabelarrak. Hor, ere zinez, oian basa gehiago ezagutzea bertatik eta erikatzeko. Lorea, horrean, indituko osabatzu, indugu adibidez... Hor, bitzu ziste, zomat urteko esperientziaz? Sei urteko esperientzia. Bai, sigur. Etengabea eta badugu mundu oso bat eta deskubritzeko, ez era argi da. Inditugu landaketa batzu adibidez, kaki arbola, bere kolorearen zat, ezagri dugu, eta erriko zaharrakor eta ibiltzen diren bide bazter hortan. Bakarrik ostoen kolorearen plazeraren zat udazkenean da iziarri edera da argol hori. Beraz, dimentsi hori da jorratu nahi dugun, gehiago sakundu nahi duguna, ez dugu ino aski baitugu lore eskolziatzia edo olako beste hor eta asia hor da, ez dugu ino eren, eta berbaldia zaharkitu egia da. Baina hainbat eta hainbat lore holan egin ituzke ikuspegi horretatik egin. Eta gero, bigarren galderari, nene reiten ginoen bezala, gu denak bezala, badugu sistema bat, zango bat badugula merkatuaren barnean, eta diru iturria, eta gure diru iturria dena, bai, beraz, biek badugu eta dirua ekartzen digun eta lanbide bat, errande zagun. Zer da lan hori? Horren, ni eta irakasle naiz Lartzabaleko kolegioan. Ah! Ezeo, zabalda. Eta odeiek sokolategi batean lan egiten du urteko hainbat garaitan. Baina, noiztenka. Ez izte behaz, bahatze egin zazbi. Ez. Ah, ez. Hor, ez dugu deus, hortik xantzen, eh? Horte egin nuen, bahatze egin zaz bakarri. Ah, ados, ez. Jaten dute bere bahatzea. Ara. Jaten. Ez xantzen. Eta ideia da, eta nolazpait diru beharrak, gutxitzea eta entxatuz gogoetatzen, txipitzea eta baztertzea debaldetako diru gastatze batzu, joiteko zinez funtsezkoen erat, eta aldiz, denbora gehiago libratzea, gero gu haurek eta kontsumituko ditugun eta barazki guzi horien eta egiteko. Ados beste... Ez, horren berdin asera batean hor eta bildu ginoen ez urdura bat negutegia egiteko eta han behauzen dago oraindik eta azken finean gero gure bidea eginez negutegia baztertu dugu zeren ez dugu beharrezkoa urte osoan badirelako garaiko barazkiak eta hor ere infrastruktura bat da gure ustez petrolioa plastika egiteko edo berina, burdina eta bar Koazen simplifikatzera hori gabe egiteko. Zitea, azien abiazteko, landaren abiazteko. Sukaldea, momentu bat. Sukaldean da. Sukaldean, beste batzu kojalean. Ez da negutegia. Hor behar bat behirazko zerbait eta garko da gina azitegia dut. Zaiten zinen bat zantzua. Bai, behar bat zuekin egin. Iuzkia da, gertziko. Nola izanen da nahi duzuen gizartea. Alde batetik, beste aldetik, nola egiten dute ez lurrik... Lurrik ez dutenek.
Lurik ez dutenek. Ez dutenek. Horren, bigarren galderari, errexago eta laburki hau erantzutanko dugu lehenari baino. Endua berritzea itena du eta ez ere. Eta ez ere bai, hori da. Horren, bigarrenari da okionez, lehen erran dugu iritik atera behar gira, argira. Eta guretzat, mezinez, eskubide unibertsal bezala aldarrikatu behar dugu, planetako biztanle orok, ber eskubidea ukan behar, zera denek ukan behar genukela eskubidea, ondasun naturalak erabiltzeko, oiana, lurra, ura erabiltzeko. Hori eskubide bat, eskubide unibertsal bezala behar dela hori eman, eta jabegotza pribatuaren aintzinean, eta bar. Zinez izan behar dela eskubide bat, eta borrokatu horretarako. Eta gaur egun, norbaitek ezpalin badu lurrik, Enan gogoa balin badu eta autosufizientziaren ildotik edo zerbait egiteko, belgarrekin borrokatzen gira eta lurra eskura ukan dezan zer. Zeren eskubidea badu, zilegizkoa da eta hor jabego pribatuaren gainetik pasatzen da eskubide hori guztaz. Ba, baina orain behar da eta lurra eta denbora eta lana. Behar da zuk erraiten duzun bezala zu. Zuke lan egiten duzu eta autosuficientzia sistema bat lantzen duzu, baina ezin duzu bizi bakarrik autosuficientziarekin. Nekez. Behar da lana ere. Nekez. Zer? Gutxigo. Nekez, zera, bai, parte bat diru iturri zerbait behar duzu, beraz gauza da, nola hori txipitzen duzu eta ahonditzen duzu, ebe diru beharrik ez duen biziko esparru hori zer. Eta, hola, dinamika horretan, zera. Baina, gure ustez, hori hilala biziko kontu bat da. Hilala bizikoa. Erran ebita, edo logika horietan txartzen gira, edo gureak egin. Hai, Jorenz? Karmizlea. Ba, ono ba. Zue referentziak zer dira. Usten dut, diurua, oso anaskista dira da, referentzia. Eta... Bestalde badira bat, jarri bat, eta bada, akere gauza berseak notre ditu. Eta tokiko referentziak, hemen bada, berxika meitea, bleen birako lukaren elkatearen, eta bati zer dira zuen harremanak hori, jende horiekin. Orduan, berriz dira galdera. Zain dira etiketak. Orduan, politika gintza tradizionalaz, edo alibali magira, anarkismoa gurentzat zinez referentzia politiko interjarria da. Arlo politikoaz alibali magira, erran ebita boterearen kritikaz eta estatuaren kritikaz eta lanaren kritikaz, eta esperimentazio historikoaren eta nola ezan aberastasunaz, ari balin bagira, anarkismoa da gure ustez esperimentatu den gauza ederena. Artzen balin bada Espainia libertarioa adibidez, ogoita masegaren urtean edo, zera eun milaka pertsona, eta lurra kolektibizatuz egin duten esperimentazioa, eta gure ustez egin diren esperimentazio kolektibuen interesgarrienak anarkismoan egin dira. Eta kritika zuzenena... Olaute gertna galdu. Hor sartzen gira ez tabaida batean. Baina gelitzen balin bagira eta bizi izan duten esperientzia horretan eta eksperimentatu duten horretan, gure ustez zinez zoragarria da. Eta aipatu zuzun galtze horri buruz edo beste ikuspegi bat dugu eta hor boloten adibidez liburu horrek emaiten du esplikazio biziki interesgarri bat, eta horren polemikan sartu gabe, baina gu aski komentzitua gira, galdu bali madu alde horrek estalinismoaren gatik izan dela intzuzen ere. Horren hor da ez tabaida oso sakondat. Pierre Rabhi eta horako erreferentziak horren ezagutzen ditugu, joan gira haien bisitatzerat, haien esperientzia bisitatzerat. Gure ustez, haien eta filosofiari gehitu behar zaio hemen hainbat autorek egiten duten eta merkatuaren eta kapitalismoaren kritika hori. Gure ustez eta Pierre Rabhiren gogoeta horrekin behar da aberastu. Beste batzuek arlo ekonomikoan
gure ustez egin duten kritika zinez aberatsarekin, hor bada autore bat Anselm Japp deitzen dena, hor badu liburu bat kusiko zuek kredi amor deitzen dena, eta hildo horrek egiten du zinez gaur egungo sistema ekonomikoa zein den ulertzeko, eta zinez tresna biziki intelijariak eta gogo eta eskuragarri intelijariak. Beraz, hor hola hainbat referentzia badira, eta gu hemen Euskal Herrian beraz tokian berean, ba, bon, eta aipatu duzun bled o laborantza ganbaraz, edo hainbat eta laborarien gandik eta urbiltasun handia badugu, eta elkar lana, eta gauzak elgarren gandik ikasten, eta ditugu, beraz, bon, ara gu bertako jende frangorekin, eta zinez badugu esperientzia trukak eta urbiltasun handia. Ados. Azken bat, hor? Gero bago misterio bat. Ez gitzak bizitzen ahal, elkartasunik gabe. Pertsona bat bakarrik, ez du bizitzen ahal. Bera diego, elkartasuna. Eta elkartasunean, normalki denak berdinak gitzak. Baina nola, noiz eta nola, gure norbertasuna, utzi, ez, besteri utzi dugu. Zer, gure gainetik, denek onartzen dio norbait. Eta hori, eike ipatu duken horren hori, Jemap. Jap. Azken liburua irakurtzen ari nuk, psikanalizan txartzen du. Gero, ez duk urruna joiten. Hori gogoetatzeko antropologia adibidez. Zinez guretzat da gako bat. Eta hor baduk, liburu bat Pierre Clastrena, La Societe contre l'État ditzen dena. Eta galdera hori erantzuten dako ikuspegi antropologikotik. Zinez, biziki integeria da, zeren ikertzen ditu hain zuzen, eta ni hori hierarki bati delegatu ez dioten lehinuak, eta ditu ikertzen. Eta ikertzen du komunitateak. Eta ikertzen du, noiz eta zergatik momentu batean, komunitateak hasi dira hierarkizatzen, zentralizatzen, eta hori antropologiak ikertzen diku horren eta ulertzeko elementua. Ulertzeko, ez ateratzeko. Hoi, Jean-Paul de Mure, liburu ateratu di. Eta bere galdera du, nolaz onartu dugu gure gainean nonbait izan. Nolaz utzi dugu gure nortasuna, norbeste batzuen esku. Eta bo, milaka urteak aztertzen tegin. Ados. Badira milaka aintzine. Ez bada beste galdenarik, nik galdenetan azkai bat, zuen xedeak ose urte, eta guai, zer alitezke bide urtean, edo beste bide batzutan ez dakit. Baxuri hiltzeaz bestalde. Ez, azien inguruan aipatu dugu, baina nahi ginuke hola xare bat edo muntatu. Deia badira ere lan batzu, badakigu blen ere ari direla eta gauza horretan. Eta gero nahi ginuke hori, orta zintzen satua diren jende batzuekin ahemanetan izan, elkar lagundu eta elkarren gandik ikasi. Kasi ditu. Gauza initz bat izkiago ere egiteko etxaldean, eta... Horren egituko nuke, zera autosuficientzia elikadura mailan askitio lortua barin badugu edo, energia mailan ere egin batean, teknika mailan, tresneria mailan, eta horretan eginuke ere haintzinatu, medikuntza mailan, haipatu dugu, eta azken finean oartzen gira, gure beharrei erantzuteko beharrezkoa den jakitatea edo jakintza ikaragarria dela. Usu gutxi etxe dugu baserri mundua, baina baserri munduan jakintza bat bazen, baina ikaragarria, hori berreskuratzeko eta badugu bide. Eta hori, biztan dena, ez da norbanako edo familia baten einean eta horako jakitate bat eta biltzen dan, hor da komunitatea, hor da gizataldea, herria, auzoa. Eta hori dugu berreraiki behar, komunitate hori, autosuficientea dena, beste zerbait aipatu nahi girena zen, autosuficientzia interdependentzian, biztan dena. Ez gira autosuficiente, soilak. Ez duk autarzia. Beraz da, interdependentzia maila batean. Baina, autatzen dugun edo interdependentzia bat. Ez sistema batek eta eragiten duen espezializazioa. Beraz, gure helburua da, haintzinatzea gu
familia mailan autosuficientzian, enan hori kolektibotasunean garatzea, eta kapitalismoak inbalin badu zerbait da kolektibotasun hori suntxitu. Eta behar dugu hori berreraiki kolektibotasun dimentsio hori, eta Euskal Herrian santzain nitz badugu, zerena komunitatearen suntxik eta beste toki batzuetan baino gutxiago, edo zer, hemen badugu nortasun bat, badugu kolektibotasun maila bat hor dagoena, razguru ustez, badugu inarri bat, zinez, santza badugu inarri bat, eta egin batean sendoa dena kolektibotasun hori berreraikitzeko, baina hori da, hori da perspektiba egin behar dugu. Justu bia, agaren ikasgerri izateke, denbora eta jartzintzatak ale egiten du, baina kolektibotasun horren dako errituen berreskuratzea du. Usten dugu uda buru, ala nego buru, ala hasten direla errotzen, eta baitugu beste hainitzen galduak. Agunda dos. Gure inean pixkat ara, gu pixkat eta egu berri, solstizioaren festa bilakatu da guretzat, eta gero ekain, eta eguzkia gain, eta udako solstizioaren festa, giristino tasunetik etortzen den, eta oitala, oita bost abenduko gaueko festa hori, zinez ez da gurea jatorriz, hor dira solstizioaren festak, errituak, eta horiek biziki integrariak dira, eta hor berriz dutzen gira euskal jatorriarekin gehiago, eta zinez integraria da. Ados, beste proiekturekin, mila esker eta...